peglio, e se peglio, e se peglio, e se peglio, che viene, che viene, e vende giù, che viene, cascio peglio, cascio, allo sanno, sono io, ma, e sta, e sti donna, niente, non è cascio per peglio, no, se va stemma, vendia, offrenda, che ne torri, offrenda, che, peglio, se mo, e minchia, ma verri se, e vuol dire, non è che io, e vuol dire, non è che io, Clarice, invece la arrautella, offrenda. Extra grande. Extra grande. Gallinas che i gallinas camperas. Camperas, eh? Ja, vai. Pat falta da, eh? No la pat. Moja i mateko izaten da docena de 13. Ah, vai? Ah, vai. Moja beti. Oio, mo. Baina balio du, eh? Balio du, balio du. Se igualdi, se igualdi ingo igu karnavaletan. Ba... Egore aldiari ere gustatzen zaio, ba... Hola, pixka bat. Alako, disfrazak hartzea. Baina ona tokatzea, eh? Bai, eta ordu jendiak ze hartu berko, hartzan disfraza o hawaian ana? Nik uste hawaian ere hartu leikela. Hartu leikela, eh? Bai. Zuekin honek alde ze baile de disfraza esan omen arantzazon? Ba, abitu egazte dugu batzutan, baina... Normalean, ez, baina... Bueno, gazte denboran bai, gaztetan egin jakin duen, eta holako zeo zer, baina bainez. Gu, zai, disfraza hartu deu, akil hartu deu, hartu txon, bakoitzen zako baina, eta zure bizto bueno jasotzea, torri gea. Haber zer iritzi zaizkitzun, baina aldatu inbehar gea. Ota izan, nun jarri zitun bestu datu egemen. Bestu egin urtsia dauzkagu, antxe zuek primeran. Antxe primeran, baka zu denbora, ez da, itxingo izu, itxingo izu, bizka bat. Antxe bertan, eta egin txegu. Oh, a ver. Oh, sei carriere. Oi, oi, oi. Oi, cocce qua, dono. Dono. Vestua, dono. Passa. Carnaval, carnaval. Carnaval, te quiero. La, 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 la. La, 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 la. En el mundo entero. Se vos peño. Oh, sondo. Bomba izango ez da. Ondo iruitzalte izo. Oso ondo, eh? Bai, venga, ba, behinkatu. Behinkatu, baina zuzeak gure bakau, pello, karnabala diat, a ber, jasuzo. Jarri jo, jarri jo nao. A ber. A ber, karnabaletako. Ospetsa. A ber, ba, kategoria, pello, kategoria. Non la motatzean, eh? Dirua kostatzea jo, eh? Dirua asko, baina. Aizo. Egur aldie. Asegurauta. Asegurauta dago, eh? Benkatu gaitzazu, benkatu. Zein goina, horren argazkitxo bat ateo. Bai, a ber, fotografia bat ateo guztue. Venga. Maik Rusi Ardenia zaila jarri, bestela gutxikitik geldituko geha, eh? Bai, oso ondo. Zuek eta inguru nibiliko diren denak, denen zazkunde dira behinkazioa. Karnabaletako behinkazioa, gero... Denak austerrean sartuko dielako, jainkoak eman dezaizula, bai zuei eta bai zuen inguruko denai. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santoren izenean, amen. Peliok esana, eskerra. Hor, kabituko altzea batzu. Kabituko nahiz, ba, errodozia da, eh? Lepoa hola, ateata igual. Oandikan zen zaude, eh? Oandikan, eh? Altien posatu eman nahi bezu torri gurekin. Ta baile disfrazeziteko baukazu, baina, Iganden da, iganden da, zinjun. Baina, geho, eskapada txomaten goi. Eskapada txomaten goi. Baina, egin behar deu, eh? Hola, xer. Alegria pasatzeak baina ordu jantziko eberriz. Hori. A ver, my Carmen. Marchando. Marchando. Peño, peño.